arratsaldeon. Gaur hemen bildu garenak herrian egunerokoan ibiltzen garen auzotarra gara. Eta azken hilabeteotan gure auzoan segurtasun arazoen aurrean zabaldu diren kutsu arrazista duten mezuekin oso kezkatuta gauderako egoeraren irakurketa hau atera nahi izan dugu plazara. Hainbat pertsonek auzoan bizi duten beldur eta urduritasunak duen garrantzia aitortu eta sentimendu horiei lekua egin behar zaiela uste dugu. Eta era berean egoerak duen konplexutasunari geruzak gehitu nahiko genizkioke ere. Erantzun konplexu eta komunitarioak eraikitzeko gai garela pentsatzen dugulako. Gure iritziz, segurtasun esanen ordez, langabezia, etxe bizitza falta, prezioen igoera edo arrazakeria strukturalaren inguruan hitz egin beharko genuke. Izan ere, segurtasuna ari garenean, zeinen segurtasuna ari gara? Gure auzoan kalegorrian bizi diren, etxe bizitza baldintza duinetan eskuratzeko aukera duten, edo baldintza oso prekarioetan bizi diren pertsonen kopuruak gora egin du azken urteetan. Tamalez, gaur egun segurtasunaren diskurtsoen atzetik diskurtso arrazista ugari datoz, eta ez dugu halakorik nahi gure auzoan. Horregatik, begirada desberdinak partekatuko dituen lanketa kolektibo bat egiteko beharra dagoela uste dugu. Gure kaleetan poliziaren presentzia geroz eta nabarmenagoa izanik ere, uste dugu egia seguru bat zaintza sare kolektiboak eta elkarbizitzaren indartzeak ekarriko duela. Kontrol polizial arrazistak egiten dira une oro, eta etengabe egiten dira arrazoi fenotipikoek bultzatutako jazarpen eta miaketak. Horrek guztiak giza eskubiak urratzen ditu, eta ez du segurtasunik ekartzen. Ez dugu lege baztertzailerik behar, behar dena dagozkionak dagozkion ardurak hartzea da. تزايد تواجد الشرطة في إجالة وجود حي آمن يمكن أن يكون له علاقات أكبر بتعزيز شبكة الرعاية ويمكن القول إن الهشاشات الاجتماعية ذبحنا رب قود علينا الهشاشات الاجتماعية الموجودة اليوم معممة عامة وصمت Thank you.